Egunon, bideo honetan hizkuntzaren variazioari eta barietatei buruzko ikasgaia azalduko dut. Gai hau bereziki garrantzitsua da ikasle garen aldetik, hizkuntza nola erabiltzen dugun ulertzen laguntzen digulako, bai testuinguru akademikoan, bai eguneroko bizitzan. Lehenik eta behin oinarrizko ideia bat azpimarratu behar da. Hizkuntza bat ez da modu berean erabiltzen egoera guztietan, ez da hiztun guztien artean ere. Ez dugu denok berdin ahoskatzen, ez ditugu hitz berak erabiltzen, eta esaldiak ere modu desberdinetan eraikitzen ditugu. Aldaera horien ondorioz sortzen dira hizkuntza komunitateak eta horien azterketa soziolinguistikaren esparruan kokatzen da. Jarraian, hizkuntzaren variazio mota nagusiak azalduko ditut. Lehenik dialektoak ditugu, lurralde jakin batean erabiltzen diren hizkera aldaerak. Euskarak adibidez hainbat dialekto ditu, eta bakoitzak bere ezaugarri fonetiko, lexiko eta gramatikalak ditu. Bigarrenik soziolektoak daude, gizarte faktoreekin lotutako hizkera aldaerak direnak, hala nola adina, lanbidea, hezkuntza maila eta abar. Hirugarrenik idiolektoa aipatu behar da, pertsona bakoitzak duen hizkera propioa, bere esperientziek eta ingurunek moldatua. Eta azkenik hizkera estandarra dago, eskolan, komunikabideetan eta testu formaletan erabiltzen den hizkera normatua, gizarte prestigio handiena duena gaur egun. Hizkuntzak etengabe aldatzen dira, bai denboran zehar, hau da ikuspegi diakronikotik ikusita, bai une berean, hiztun desberdinen artean, hau da, ikuspegi sinkronikotik. Aldaketa horiek faktore askok dute, aldaketa horietan faktore askok dute eragina, besteak beste adinak, generoak, hezkuntzak, teknologiaren garapena, komunikabidek eta beste hizkuntzekiko kontaktuak. Adibidez, ingelesaren eragina gaur egungo hizkeran oso nabarmena da. Eta amaitzeko, entzulari hausnarketarako galdera batzuk proposatu nahi dizkiot, adibidez, zer dialekto, soziolekto edo idiolekto ari da erabiltzen hiztun bat une jakin batean, eta nola eragiten du horrek komunikazio prozesuan. Galdera horiek kontuan hartzea lagungarria izan daiteke hizkuntzaren erabilera hobeto ulertzeko hemendik aurrera.